Arratsaldeon berriro ere hemen ikusten duzuen areto honetan ordu erdi eskasa barru estreinatuko dute Lasa eta Zabala filma eta hemen zuke esan duzun bezala ba gaurko gure protagonistak gogoratu Donostiako zinemaldian izan zela aurre estreinua Pili kontaiguzu areto horretan zer bizi zenuen Bueno, aurretik gu ja ikusita genuen filma, ba genekien oso filma gogorra zala, lazgarria, eta aldi berean Euskal Herriko errealitate bat izkutuan mantendu izan dana, ba adierazgarri ikusten zana ez. Orduan alde horretatik, bueno, nik beti esan dut familiarentzat, ez bakarri familiarentzat, Euskal Herri osoarentzat ere oso dokumento grafiko importantea izango da. Eta hemendikan kanpo nire nahia bentzat nazioartean eukidezala bede ibilbidea. Zeren pelikula honek kulturarloan egiten diren gauza asko bezala historikoki eukidezakete bere tokia. Gaur Tolosan estreinatuko da, zer suposatzen du hori zuretzat edo zer esan nahi dauka horrek? Bueno, ba, Tolosan estreinatze honek niretzat personalki esan nahi nik uste dut garrantzitsuenetako bada nire barrungo samina, nire barrungo pixua, beste urten nire mandeguna edo gutxiago gehiago Tolosarrekin konpartitzea, jendearekin konpartitzea eta ematen du ustu egiten zarela pixkat ez, eta familiaren zako da esatea, bueno, ze ondo zue denok hemen zaudetela ikusten eta oain, bueno, lehen ere bai segurona, baina honek ja jartzen du pixka bat ikusindula egingo duten gertaerak eta gertaerako zondo bilduta daudenak autolosarrakin konpartitzen eretzako eta gaur bezalako egun baten, gaur gauen gertatu zen hau dena, gaur gauetiken, bueno, dena parte bat, eretzako oso garrantzitsua da eta oso politia da eta, bueno, oso atsegin egiten zaite. Egun handia beraz, Ibai, Tolosaren zat, ezakita handia, baina berezia. Haundi baino gehiago berezia. Nik uste iragana topatzeko eta beakin elkar topatzeko forma badala. Goatu nahiko nuke azken finean gorpua beak etorri zidan debaita ez zitzaila utzi, agurra esaten. Orduan nik uste bai dala Tolosa Arraskontzako agur esateko forma bat beraiei. Eta aspaldi danikan ni uste Tolosako alkate izan da debaita Tolosako herriak beraiei zuei genin zuen zor bat. Orduan, bueno, ba egin dezagun hau iraganeko ikuspegi hau ba nik leheno esaten duena, ez? Ba etorkizunean beste modu batea eraiki dezagun herria eraikitzeko eta inorre itzailen okurritulako astakeriak egitea eta gutxiko estatuaren izenean eta estatuak. Mila esker iruroi gurekin izateagatik eta Xabier bihar badakit platoan una xugalde izango duzula, beraz bihar arte.